berrogeita batian ja hasi zen janari falta. Kaleko jendiek orduan begosia ikusi zula. Basarrin sortze zan beti zeo zer. Baina kalian, kalian gosia. Eta gosia undile baina. Jateko igez, hobi igez, olio ikez asko, azukurare so gutxi, miseri baten. Ahotza prehitze gore, olio igez, eta ni amona zanai, ni ahotza prehitu gabe erdela, eta ahotza urien pasie, eta izote zen, ahotza bai, betxe olioak eta bazien da, ahotza eta, bueno, ahotza, pure bain goit, uragin, ahotza prehitze dean da, uragin, ahotza prehitze ahotza. Olioak presi hortan erste jetzen da, esneekin, patatak eta hartzen ginen patatak, da azari bai, eta txuri, haunek leno zuri, eta gota, eta patata zuri zuri, eta azak ez zuri zuri, jan jegen duen. Ne amak ez bila bagen nun, eta ez nia eosi eta haren nata, baburruna eta jartze zion hori juan parte ez, hori juan eta. No, no. Eote ginen, txiki ginela, alkarren azetik zai, amunak noiz xustarra utziko konpotaitzen aizala xustarua jateko. Eta gara jien, ba, gu jaten genduen orduan, baita asa xustarra. Da, oan, egitea esan da txerri ja jate zitun gauzake bai. Zaldi zerrek, negun, etxan, zango zietatzeko nun ez genduen. Bueno, erdi bana, zaldi zerrek erdi bana, behinatzeko. Gaur ixe zaldi jaten nuen, bilar buru bat. Jarrien du, danak nahi izaten du, bula lehelo. Kamio jake etortzen zian, gana duantzako eta ekartzen zituzten gauzak eta algarro ba, sakun bat lertu eta eroitzen bazien, algarro ba jaten nahi zeginen. Eta nik oin dala gutxi ikusi dut eta jose gau txarra den. Eta patatan parte ez boniato. Ez joan patatik, eta boniato. Arrazin emetua, kolal makina biderri ondo naiz. Oli joa noizik eta ben, azukria noizik eta ben, patatak, eta garrantzuak, babarrunak, baina ondena batean ez, noizik eta ben gauza bat, gauza bat, gauza bat. Eta kolan egon bihartzen nun, eta bukatzen zanien ekartzen zutena, atzien zeudena bat ega bebeldek etzitzen ziren. Torren atean, guizeko bostetan altxetzen duen nahiz ni, kola joateko. Razionamentu nematea zizuen, hori koskor bat. Ola, bola borobil bat, ola prrrrra jute zen, kurpila bezala. Guajango zuen, txakurrak etzu jaten. Ni guatzen ez guatxatzen agisea joa, olako boilu gematzen zituen, eta zuri ez gaina, beltza. Eta ua goizien jatzen zuen, da egu zein goipe. Miserilek. Olo goelio txikiat. Da, zera, ogiat eman zuen, ez hartu bat, ez ezer ez tegizenekin izango zen. Olako zera, maza atzuk, jaua jan, meka hoen. Olako koskor bat, akordatzen naiz nahi, olako koskor bat amak eman, ogila, eta deskuitu nintzen bezala sekatua geha eman. Gabe gehatu nintzen. Hau amorra zenua. Ogila, etxan izaten da, ogila beltza eta ondarra bezalako xia. Guk nola gendun taberna, jende baginun gu jendeak, enpresetako nauzik eta oletortze ziena, zera xamarrak. Hor, haike ekartze zuen behako gizurila. Eta ikaldetxe zuen ingo kondarra jaten, haike uste zituen kondarra jaten, zuri. Oain talua porno hartzea, ordu porno ezeziak.